Gora egin dute gasaren eta petrolioaren prezioek behera euroak eta prezio gehigarria jarri diete Europako Batasuneko buruzagiei ostiraleko bileran argindar merkatuan sakoneko erreformak egiteko. Azken horien artean aipatzen dira gasari gehienezko prezio bat esartzea eta gaur egungo erreferentziazko merkatua alde batera uztea gorabehera txikiagoko baten mesedetan. Artean, Errusiak onartu du ez duela Nord Stream irekiko konpontzelanak bukatu artean. Ostiralean, Gazpromek iragarri zuen Nord Stream 1 gasbidetik gazik bidali gabe jarraituko duela. 3 egunekoa izan behar zuen mantentze lanetarako itxiera datarik gabe luzatu zuen arrazoi teknikoak emanez. Baina egunek aurrera egin ahala gero eta indar handiagoa hartzen du beste azalpen batek. Nord Streamen iturria ixteak lotura handiagoa du ostiralean G7ko taldeak Errusiaren petrolioari gehieneko prezio global bat esartzeko proposamenari erantzun nahiarekin. Modu batera edo bestera Errusiako gasik gabe gelditzeak Alemanian eta Europa ekialdean gas naturalaren errazionamendua eta atzeraldi ekonomikoa ekar ditzakeela da kezka handia. Gauzak horrela, energia konpainien gehiegizko irabaziak Europar Batasunaren mailan zergapetzeko proposamena egin dute Frantziako presidenteak eta Alemaniako gobernuburuak. Gabon, energiaren gaia hizpide Manuel Macron Frantziako presidenteak ziurtatu du Pirinioak Katalunian zeharkatuko lituzken Midcat gasbidea ez dela beharrezkoa. Azaldu duenez, Euskal Herriko 2 gasbideak 53an erabili dira otsailetik eta abuztuan Frantziak gasa esportatu dio Espainiari. Ils sont utilisés à 53% de leur capacité. Et la réalité, c'est que quand je regarde les chiffres du mois d'août, le sens de la marche est que la France exporte du gaz vers l'Espagne. Tous les experts aujourd'hui me disent qu'il est faux de dire qu'un gazoduc pourra demain transporter de l'hydrogène. Andoni Ortuzar EAJko presidenteak pasaden ostiralean Zarautzen egindako ekitaldian amua bota zion EH Bilduri galdeginez ea prest legokeen Euskal Autonomia Erkidegoa energetikoki burujabe izateko itun bat sinatzeko. Arnaldo Otegi koalizio abertzalearen koordinatzaile nagusiak Euskadi Irratian emandako elkarrezketa batean bart argitu du, bere taldea prest dagoela horretarako, beti ere trantsizio energetikoa ez bada eraikitzen Petronor edo Iberdrola multinazionalen interesen arabera. Bada gurean gaur, magazinean, Miren Gorrotxategi elkarrekin Podemos taldeko bozeramailea izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta honek ondoko baldintzak aipatu ditu bere taldeak itunari bidea emateko. Azken batean ituna bai, herri ituna oso ondo dago, baina herri itun horrek nori egin behar dio mesede. Tardun, mesedea oligopolio energetikoarentzat baldin bada, Iberdrola, Petronor eta betikoak diru publikoak hartu negozioa egiteko baldin bada eta inoiz horrek eraginik ez izatea kontsumitzailearengan, itun horren aldekoak ez gara. Guk nahi dugu bai itun bat lortu, herri itun bat hartu, baino benetan herriaren mesederako izango da itun bat. Ekonomia arloko beste lerroburu batzuei begira, Espainiako gobernuak etxeko langileentzako langabezia subsidioa onartu du gaur bertan. Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak baieztatu egin du hori urte politikoaren hasiera ekitaldian, astelehenean, eta esan duenez, amaiera emango zaio horrela. Erabat onartezina zen bidegabekeria bati. Halaber berretsi du konpromisoa duela lanbide arteko gutxieneko soldata igotzeko eta bermatu du pentsioen balioa KPI-aren arabera handituko dela. Ponemos, por tanto, fin a una injusticia absolutamente inaceptable. Somos coherentes con algo que venimos desplegando desde que tengo el honor de ser presidente del Gobierno, y es reconocer derechos laborales, la dignidad laboral a distintos colectivos que han sido preteridos durante muchísimos años, y desde luego lo que hacemos es asumir como propio y hacer realidad un mandato, una petición, nada más y nada menos que de la Organización Internacional del Trabajo. Bestaldetik, ostegunean argitu daiteke Volkswagen Nafarroaren etorkizuna. Iruñeko Volkswagenen lantegiak amaitu gabeko 10.000 kotxe baino gehiago ditu, erdilerroaren horniduran dauden arazoak direla eta enpresako zuzendaritzak jakinarazi duenez. Volkswageneko mundu osoko arduradun nagusiek goi bilkura egingo dute landabenen, autoelektriko txikiak ekoizteko eskualdeko estrategia zehaztu eta ezagutarazteko. Bilkura erabakigarria izango da
Volkswagenen, Landabengo 4.600 langileen etorkizunera begira, baita haien hornitzaile ugarientzat ere. Edaduraz Nafarroa garaiaren etorkizunaz mintza daiteke autogintzak Euskal Herriaren ekonomian duen pisua aintzat hartuz. Egun honek, ordea, badu beste gai bat izpide munduari itzuli osoa eman zion lehen barku kapitaina izanik, itsas historiako erreferentzia nagusienetakoa da Juan Sebastián Elcano. Bada gaur, ia 500 urte atzera. Egin eta Elcano gidatutako Victoria ontzia Getarian lehorreratu zeneko eguna ospatu da. Berez, Eusko Jaurlaritzak egun hau jaiegun ezarri zuen abenduaren 25koa ordezkatzeko, igandean izango baita Eguberri eguna. 4 urtez behin getariarrek antzerki bidez gogoratzen dute marinelen lehorreratzea eta aurten ere hala egin dute oraingoan baina Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko jaieguna izanik. Gainera berrikuntzak izan ditu lehen aldiz, emakume batek egin baitu marinel baten papera alere munduari itzulia eman zion Juan Sebastián Elcano kapitainaren figurak, nahiko eztabaida eragiten du. Badira imperialista gisa irudikatzen dutenak eta badira kontrakoa diotenak ere. Haren garrantzi historikoaren bueltan ez baian da ere iraganari buruz kritikoki hausnartzeko beharra eta herrien etorkizunean horrelako gertaera historikoak nola proiektatzen diren ikusteko beharra. Halaxe iritzi dio gaiari Aritz Alberdi, Getariako alkateak Naiz Irratian. Gure historia idatzi nahi degula, idazteko garaia iritsi dela, bere argi eta ilun guztiekin. Hau da, ez genion beldurrik orain dela 3-4 urte guztia tratatzeari, gabezia handi bat ikusten genuen, Elcano eta Mundugiraren historia besteek idatzi dutela, gure historiaren zati handi bat bezala, besteak izan direla protagonista, beraien begiratik idatzi dela, eta kasu honetan beraien begirela imperialista horretatik idatzi dela historia, eta guk esaten genuen, Getarian aukerak zeudela, indarrak zeudela, baldintzak ematen zirela, gure historia guk kontatzeko. Eta uztailaren 7ko San Ferminen prozesioak soka luzea ekarriko du Iruñean, auzitegietan bidea egiten ari den prozesuaz gain, bide administratiboa ere zabaldu du Iruñeko udalak egun hartan Kuria kalean ziren 10 pertsonen aurka. Zehazki 12.000 euroko isunbana ezarri diete bakoitzari, herritarren segurtasuna urratzeagatik San Ferminen prozesioan parte hartzen ari ziren ordezkari batzuk iraindu eta jasarrita. Besteak beste edariak jaurtitzea eta tentsio eta indarkeria egoera bat sortzea leporatzen diete guztira 120.000 euro kobratuko ditu udalak isunetan. Eta kultura arlora, Salto, Araban antzinako musika astea ekitaldiak zenbait kontzertu eskainiko ditu asteotan. Lurraldeko kobazuloak, elizak eta baita kaleak ere kontzertuetarako eszenatokiak izango dira. Carmen Martínez Guerra zuzendariak gaurko egitaraua aurreratu digu labur. Gaur, Baigorri upeltegietan izango gara Sara Ageda eta Miguel Kuperorekin, arratsaldeko 5etan izango da, eta Sarak 2 ordenako arpa jotzen du, urrezko mendeko errege instrumentua, eta Miguelek testu klasikoak errezitatu eta interpretatuko ditu. Plan ezin hobea da gaurko Euskadin jaieguna denez, upeltegietan bazkaldu eta kontzertu ikusgarri hau ikusteko. Lerroburuekin amaitzeko berriz kiroletan 2022ko Europako kirolanitzeko triatloi txapelketa Bilbon izango da irailaren 14tik 25era. Lehenago Donibane Loitzunekoa izango da irailaren 10ean. Baterako zein besterako izen emateak oraindik irekita daude. Bilbokoan hainbat euskal erreferente izango dira 10 egun horietan alanola Elene Alberdi bilbotarra eta Peio Soro eibartarra. Bestaldetik, Urkirolak triatloi elkarteak 32. aldiz antolatu du Donibane Loitzunekoa irailaren 10ean. Bederen 1200 parte hartzaile espero dira aurten eta izen emateak oraindik zabalik dira bietan. Baionako Bernart Etxepare Lizeoko ikasleak proban izango dira Nafarroa oinez eta Iparra Hegoa bezalako proiektuak dirustatzeko parada izango dutelako.
Gauzak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, energiaren bueltan ia astebete darama Nord Stream gasbideak itxita. Testuinguru honetan krisi energetikoaren alternatiba bila Midcat Espainia eta Europa lotuko dituen gasbidea eraikitzeko proiektua dago mahai gainean. Emmanuel Macron, Frantziako presidentea, baina aurka agertu da eta adierazi du ez dela beharrezkoa Euskal Herritik igarotzen diren bi gasbideak nahikoak omen dira. Gazprom gas konpainia Errusiarrak iragan larunbatera arte eten behar zuen Nord Stream gasbideak Alemaniari ematen dion gas hornidura. Dirudienez erabaki hori ponpak eta ekipoan mantentze lanak egiteko beharraren ondorio zen, eta ondoren berriro ere martxan behar zuen. G7koen taldeak petrolio Errusiarrari gehieneko prezio bat ezartzea adostuztean ordea, Errusiak gas mozketarekin jarraitza erabaki du. Проблемы с прокачкой возникли из-за санкций, которые ввели против нашей страны и против ряда компаний. Moskuk erabat eten da Nord Stream gasbidea kolpe gogorra izan da Europarentzat, Errusiaren gasarekiko menpekotasuna handia delarik. Testuinguru honetan krisi energetikoaren alternatiba bila Pedro Sánchez Espainiako presidentea Olaf Scholz kantziller alemaniarrarekin bildu zen eta bi agintariak Espainia eta Europa lotuko dituen gasbidea eraikitzaren alde agertu ziren. Balizko gasodi berria Frantziatik igarotzea aurre ikusten du Midcat proiektuak, baina Emmanuel Macron aurka agertu da. Tous les experts aujourd'hui me disent il est faux de dire qu'un gazoduc pourra demain transporter de l'hydrogène. Gainera Macronek adierazi du ez dela gas interkonexio berririk behar Espainiarekin. Unekoak euren ahalmenaren azpitik ari direla iritzita. Eta etorkizunerako gaur egungo bi gasbideak Irungo eta Larraul Kalahorrakoa nahikoak direla esan du. Ils sont utilisés à 53% de leur capacité. Et la réalité, c'est que quand je regarde les chiffres du mois d'août, le sens de la marche est que la France exporte du gaz vers l'Espagne. Bien bitartean, Teresa Ribera Espainiako trantsizio ekologikorako ministroak uste du Midcat gasbidearen eztabaida ezin dela itxi Macronen gaitzespenagatik bakarrik. Gainera azpiegitura horri buruzko eztabaida Europan egin behar dela nabarmendu du, eta ez Espainiaren eta Frantziaren arteko aldebiko intereseko gai gisa. Gasaren auziak ere prezioen gorakada ekarri du, euroaren balioak beherantz egin du eta horren presioa nabaria da. Eustaten arabera esaterako Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako saltoki handiek 1,5% gutxiago saldu dute uztailean ekaineko datuekin alderatuta. Udane Arbeo. Europa gasarekiko duen menpekotasuna agerikoa da eta Errusiak Nord Stream gasbidea itxita izateak prezioen gorakada ekarri du. Auzi honen erdian euroaren dolarrarekiko balioak beherantz egin du eta horren presioa nabaria da. Burtsetan ere galerak izan dira. Ikusi ezagun sakonago. Errusiak Nord Streameko gasa moztu zuenetik 130 garestitu da gasa. Petrolioari dagokionez lurralde petrolio esportatzaien erakundeak eta haren aliatuak Errusia buru dutela ekoizpena simbolikoki jaitsi ondoren petrolio upela garestitu egin da. Atzo arratsaldean esaterako $95 ari zen salerosten Brent upela, goizean baino $2 gehiago. Europako burtsetan ere ezkortasuna nagusitu da hilabeteotan Europako ekonomiak eta enpresek izan dezaketen bilakaeraz. Eta guzti honek gurean ere eragina du. Izan ere Euskal Autonomia Erkidegoko elikadura kate handietako salmentak 5,2 jaitsi dira 2022ko uztailean, aurreko urteko hil berarekin alderatuta. Hori erakusten dute Eustatek landutako datuek. 2022ko ekainaren aldean prezio konstanteetako salmenten bilakera ere negatiboa izan da, 1,5ko jaitsirarekin urtaro eragini gabeko terminoetan. Sektoreka aurreko hilabetekoekin alderatuta atzerakada izan da bai elikaduran baita gainerako produktuetan ere. Urte arteko tasan 2021ko uztailarekin alderatuta salmenten bilakaera ere negatiboa izan da bi sektoreetan. 6,8 gutxiago elikaduran eta 2,2 gutxiago gainerako produktuetan. Aldagai guzti horiei eta beste askori ere begiratu beharko diete aste honetan. Europako Batasuneko energia ministroek larrialdiko bilera izango dutelako batez ere energia merkatuei buruz hitz egiteko.
Eta ministroen kontseiluak onartu du etxeko langilei langabezia prestazioa jasotzeko eskubidea ematen dien errege lege dekretua. Alarma egoeran kaleratuak izan diren edo beren lanaldia murriztua izan duten etxeko langileek jaso ahalko dute laguntza. Enplegatzaileek 80% baria jasoko dute kotizazioak ordaintzeko. Dekretuaren eraginez, etxeko langileek 3 arlotan hobetuko dituzte haien lan baldintzak. Batetik, langabezia saria jasotzeko eskubidea aitortuko zaie, bestetik soldatak bermatzeko funtsera joateko eskubidea aitortuko zaie, eta azkenik kaleratzea arrazoiak mugatu egingo dira. Astearte honetan hizpide izan diren bestelako berriekin jarraiki aipatu dugu lehenago ere. Ia 500 urte atzera egin eta Elkanok gidatutako Victoria ontzia Getarian lehorreratu zeneko eguna ospatu da hilaren 6an, entzun. 500 urte dira mundu bira gertatu zela. 100 urte Getariak bere semeak egindakoa gogoratzen duela. Historiarekin batera, gure begirada aldatzen doa. Mundua aldatzen doa. Bai, berezia, alde batetik danok dakigun bezala 500 urte beteko dialako buelta ura eman zenetikan, eta Getari arrontzat berezia ere 100 urte beteko ditulako lehorreratzeak. Gure historia idatzi nahi degula, idazteko garaia iritsi dela, bere argi eta ilun guztiekin. Hau da, ez genion beldurrik orain dela 3-4 urte guztia tratatzeari, gabezia handi bat ikusten genuen, Elkano eta mundu biraren historia besteek idatzi dutela, gure historiaren zati handi bat bezala, besteak izan direla protagonista, beraien begiratik idatzi dela, eta kaso honetan beraien begirera imperialista horretatik idatzi dela historia, eta guk esaten genuen, Getarian aukerak zeudela, indarrak zeudela, baldintzak ematen zirela, gure historia guk kontatzeko. Eta munduari itzulia eman zion Juan Sebastián Elkano kapitainaren figurak nahikoa eztabaida eragin du. Haren garrantzi historikoaren bueltan ezbaian da esaterako iraganari buruz kritikoki hausnartzeko beharra eta herrien etorkizunean horrelako gertaera historikoak nola proiektatzen diren ikusteko beharra. Asier López, Argiako kazetari aritu da gurean gaia, zentzun. Kolonialismoaren edo pentsamendu kolonialaren arabera konfiguratuko munduari ere ikuspegi dekolonialistaz begiratu zaio, betaurrekoiek ere janztea badago, eta horrek ez du esan nahi betaurreko batzuk jantzi ala besteak historian nahieran deformatzea edo deformatuko duzula zu gustora sentitzeko mezu horrekin, bezik eta zeri errapagatu, zeri eman garrantzia, hemen eta orain. Eta Nafarroara egingo dugu salto. Nafarroako parlamentuko jarduera martxan jarri da berriz ere, uda pasata eta foru exekutiboak aldaketa batzuekin hasiko du kurtso politiko berria. Txibite lehendakariak gobernuaren bozeramaile berria izendatu du Emma Sainz, ekonomia kontseilaria, urte honetan arlo ekonomikoak Nafarroan izango duen garrantziari lotuta. Orain arte karguan egon den Javier Remírez, lehen lehendakari ordea ordezkatuko du Sainzek. Nafarroako parlamentuak hasiera eman dio ikasturte berriari. Hauteskundetarako 9 hilabete besterik geratzen ez dira eta krisi ekonomiko eta energetikoa begi bistan ditugularik negu mugitu antzeman daiteke politikan. Atzo astelena, ohiko bozeramaileen batzarrea jarri zen martxan urte politiko berri honekin batera. 2 izan ziren parlamentuan jorratutako gai azpimagarrienak. Lehenik eta behin ekonomia eta ogasuneko kontseilaria den Elma Saizek Nafarroako gobernuaren bozeramaile gisa arituko da hemendik aurrera. Saizek Javier Remírez lehendakari ordea ordezkatuko du. Hala ere azken honek bere gaineko eginkizunak mantenduko ditu.
Txibiteren gobernuak legegintzaldiaren azken txanpan arlo ekonomikoari emango dion garrantziari atxikitu dio gobernuko bozeramaile aldaketa. Es un nuevo tiempo, ahora mismo hay que mirar a todas las cuestiones económicas. Hala ere, kargu aldaketa honekin PSNek Remirezenganako konfiantza kolokan jarri du oposizioak. En estos momentos en los que el tema económico, la adopción de medidas económicas, algunas serán populares, algunas igual incluso pueden ser impopulares, necesitan de una portavocía fuerte en materia económica, el gobierno será quien tendrá que dar explicaciones, como digo, no sé si se quiere promocionar a una persona o se quiere castigar a otra. Nola nahi ere aldaketa estrategiko antzeman daiteke foru exekutiboaren komunikazio politikan. Inflazio handituta eta adosteke dauden aurrekontuekin, saizek protagonismo handia izango baitu datozen hilabeteetan. Bestetik, Sodenako musukoak izan ziren protagonista parlamentuan. Sodena enpresa publikoak 2020 urtean 1,2 milioi musuko erosi baitzituen. Gaur egun biltegi batean gordirik dagoen materiala hain zuzen ere. Oposizioak diru publikoaren kudeak eta txarra egotzi eta gardentasuna eskatu dio exekutiboari. Nola eta zergatik hartu ziren erabaki horiek, ze interesen arabera, eta ia Nafar gobernuak ez zuen alternatibarik eta ez zion interbiderik eman material horri. Gaur egun modu lotsagarrian gordeta jarraitzen du. Erabilera eman behar dizkiogu musuku hoiei. Eta hori da momentu honetan, nire ustez, gure ustez, Geroa Bairen ustez, gobernuaren lehenengo egin beharra. Musuko horiei erabilera emateko lehentasuna alderdi guztiek amankomunean mantendutako eskakizuna izan da. Uztailaren 7ko San Ferminen prozesioak soka luzea ekarriko du Iruñean lerroburuetan esan bezala. Auzitegietan bidea egiten ari den prozesuaz gain, bide administratiboa ere zabaldu du Iruñeko udalak egun hartan Kuria kalean ziren 10 pertsonaren aurka. Zehazki 12.000 euroko isun bana ezarri diete bakoitzari. Urtero legez, udalbatzako zinegotziak atera ziren prozesioan eta tentsioak gora egin zuen Kuria kaletik igarotzean. UPN kanpora gisako oihuak entzun ziren eta hainbat aldarrikapen zituzten kartelak atera zituzten jendeak Elizaren eta alderdi politiko eskuindarraren aurka besteak beste. Egun hartan grabatutako irudiek erakusten dutenez oihuka ari zen jendearen aurka bortizki oldartu ziren zenbait polizia. Azpiegituretan berriz Gasteizko udaletxeak iragarri du udazkenetik aurrera Tubiz autobus konpainiarekin bidaiatzea doainik izango dela 12 urtetik berako umeentzat. Neurri hori martxan jarriko da Espainiako gobernuak garraio publikoa sustatzeko beherapenak indarrean jarri ondoren. Nerea Garzia. Irailaren batean garraio publikoko beherapenak indarrean sartu ziren estatu osoan. Araban berriz bat txarteleko tarifen gainean ezarri zen 150ko beherapena, hau da, tranbian baita autobuseetan ere. Ohiko txarteletan ordea ez da deskonturik aplikatuko. Tubizako autobusei dagokienez, Gasteizko udaletxeak iragarri du uda ostean autobusean bidaiatzea doainik izango dela 12 urtetik beherako umeentzat. Eskatzen den baldintza bakarra da bat txartel berezia izatea. Hala ere, udaletxearen asmoa da hobari hori neurri iraunkorra izatea, baina momentuz urtearen amaiera arte indarrean egongo da. Arabako erakundeek aurreikusten dute beherapen horiei esker bidaiari kopuruak 6% egingo duela gora eta bat txartelaren erabilera handituko dela.
Ingurumenari lotuta udaunetan lehorteak ugariak izan dira gurean eta ur eskasiak gogor kolpatu du Busturialdeko eskualdea. Bilbao Bizkaia ur patzuergoak tanga ontzi batekin hornitu behar izan du ur edangarria. Bilboko portutik Busturia eta Bermeoraino. Dagoeneko 7 bidai egin ditu ontziak eta 14.000 litro ur baino gehiago garraiatu ditu. Iratxe Arriola, EAko alkate eta Busturialdeko ur patzuergoko presidente ohiak aztertu du auzia gurean. Hemen badaude beste behar batzuk, eta ez koiunturalak, itsasontziak koiuntura bati erantzuten dio, agorraldiari eta emergentzia egoera bati, baina hemen neurri estrukturalak daude hartzeko, eta esandako moduan, horiek hartzera bidean, oraindik ez da pausu askorik eman, horiek dagoeneko adostuta dagoz eta hornindura lurralde egitakoan guztion artean adostuta dituen, eta beraz plangintza badago horiek hartzen joateko, tuberia sarrak berriztatu, beste urartune batzuk egin, badaude hor plangintzan neurri ezberdinak. Eskola sartzea egin zuten pasa den astean Ipar Euskal Herriko ikasleek eta gisa berean ikasturtea hasi dute Seaskako ikasleek. Hain zuzen ikasturteko erronkak aipatzeko agerraldia egin dute Bargoizean, Ziburuko Kaskarotenea ikastola berrian. Bertan adierazi dutenez, azterketak euskaraz pasatzea lortzeko lanean segituko du Seaskak. Izan ere, Ipar Euskal Herriko diputatu eta senatariak irailaren 14an bilduko dira Frantziako hezkuntza ministroaren kabinetearekin. Kulturan Arabako Antzinako Musika Asteak 40. edizioa ospatzen du aste honetan eta 14 kontzertu eskainiko ditu lurraldeko hainbat lekutan, kokapenak naturan izango direlarik iaz bezala. Aurten gainera mendibilaldi musikalak antolatu dira lehenengo aldiz. Nerea Garzia lankideak emango dizkigu xehetasunak. Iraiaren 2tik 10 arte zenbait kontzertu antolatu dira Arabako hainbat lekutan. Jean Rondeau klabezinistak, Lea de Sandre mezzosopranoak eta Thomas Dufron laudistak, eta Les Musiciens de Saint Julien taldeak besteak beste, bere obrak eskainiko dituzte egun horietan. Gainera, aurten lehen aldiz, mendi ibilaldi musikalak antolatu dituzte Erdi Aroko erromezaldien harira. Adibidez, ikusentzuleak Egeria izeneko taldearekin Pinedoko Kobazuluetatik Tobillaseko Eliza erromanikora joango dira. Mendi ibilaldi musikalak izenak adierazten duen bezala, Arabako naturan barrena egingo den ibilbidea izango da. Bertan Kobazuloak eta paraje ederrak bisitatuko ditugu musika talde baten eskutik. Kasu honetan Egeria taldearekin. Egeria irudiaren naria sortzen da emakume talde hau. Egeria bidaiaria, konpositorea, talentu anitzeko emakumea izan zen. Berak musika bildu eta Jerusalemera eta leku santuetara bidaiatu zuen. Haiekin batera ibilaldia egingo da eta geldialdiak egingo dira giro paregabean entzun ahal izateko. Lurraldearen hiriburuan ere antolatu dituzte zenbait kontzertu. Provintzia plazan adibidez, Forma Antigua taldea izango da eta Mantzini konpositoren apolitarra omenduko du. Azkenik, Tarazeak, Antzinako musika berria taldeak, Guardian eskainiko du kontzertua.
Frankismoak lapurtutako 2 margolan berreskuratu ditu De la Sota familiak. Ramon de la Sota Illanoren familiari 1937an konfiskatutako artelanen multzoko parte ziren 2 lanak. Cornelis van der Bort artistaren 1623ko gizon gazte baten erretratua eta Luis de la Cruz Irriosen eta haren lantegiaren 1833ko Maria Cristina Borboikoaren erretratua dira. Bilboko Arte Ederren Museoari utzi dizkiote orain 2 lanak eta bertan igongo dira ikusgai. Bilboko Arte Ederretako museoarentzat ohore handia dela eta zaudete ziur Euskal Erakundearentzat ere horrela dela. Eta horrela iritsi da albistegiaren bukaera. Aurretik esan bezala, Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemos legebiltzar taldeko bozeramailea izan dugu gaur eguerdiko magazinean, gonbidatu nagusi gisa, eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaueko albistegiak gurean utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian. Ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekitzeko ordua heldu da. Horretarako gaurkoan gurekin daukagu Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemosen bozeramailea da Eusko Legebiltzarrean. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Kurtso politikoaren hasieran, irailaren hasieran, eta argi dagoena da hemendik aurrera eta datozen hilabeteetan zentralitatea hartuko duen gaia izango dela energiarena, ezta? Bai, ezin bestez gainera, prezioak izugarrigo dira, arrazoi desberdinekatik, baina Ukrainako gerra dela eta azkenengo arrazoia, eta orduan agerian gelditu da gure sistemak zeukan gauza okerreko bat, utxune bat, ez da? Beti krisi guztietan agerian gelditzen dira ultasunak eta zuloak eta horrelakoak, eta oraingo honetan hori gertatu baita ere. Guk banekien da gaina espaldi salatutaren geneukan zerbait izan, energiaren, argindarraren, prezioaren jartzeko modua ezala, bidezkoa ezala, justua eta zeukala zentzunik, oligopolio energetikoak markatutako modu bat zen, eta berari baino mesede egiten ez zion modu bat zen, eta azkenean esateko modu batera, eta baina beste batzutan ere esan izan dut, da, barrantzale batek sardinak eta bisigue hartuta, sardinak bisiguaren prezioan saltzea. Hori izan da orain arteko prezioa jartzeko modua energia merkatuan. Guk sarri salatu dugu lehendik baita ere, orain honetan gelditu da oso nabarmen eta oso agerian olako injustiziak zenolako kalteak zekartzen. Eta horregatik guk aspaldi aldarrikatu dugu, eskatu dugu eta exijitu dugu, ez bakarrik gasari tope jartzea edo konsumitzaileei laguntzak ematea zuzenean diru bidez, baizik eta egiturazko aldaketak
egitea. Eta egiturazko aldaketa bat egitea kasu honetan da oligopolio energetikoari estopagarri, hankagarri, horretarako atebirakariak noski ez dut inolako mesederik ematen, baina mintzat prezioa ezartzeko moduari berrikuspen bat ezarri eta aldatu. Eta bueno, horretan, esan lehike azkenean, alderdi popularra ere, Europako alderdi popularra ere konturatu egin dela. Berandu, beti bezala, sufrimentu asko eragin duelako prezioa jartzeko modu honek, baina esan daiteke orain badirudila Europan ere konturatu direla eta gainera bere gain hartu duela erantzukizuna disparate honi buelta emateko. Gurean Euskal Autonomia Erkidegoan EAJak proposatu du herri itun bat egitea, energia krisiari aurre egiteko. Dagoeneko EH Bilduk proposamenean adostasunak egon daitezkela adierazi du, edo bertan parte hartzeko prestutasuna ageri du behintzat. Elkarrekin Podemosek ere parte hartuko luke itun horretan? Noski beti prest gaude itunetan parte hartzeko. Kontua da zer datorren idatzita itun horretan hori da importantea dena. Dana dela guk, eta hain prest gaude horretarako, Tapia sailburuak bere eskaria bialdu zuenean eragile desberdini parte hartzeko proposamenetan, itun honen inguruan, berak aldi berean Espainiako kongresura bidaltzeko eta Espainiak aldi berean Europara bidaltzeko horretan, energia kontsumoa gutxitzeko eta horrelakoak, guk bere garaian abuztuan izan zen, gure proposamena zabaldu genion, proposamen bat, 56 neurri proposatzen dituena, oso neurri desberdinak, eta horitatik Tapiak bereak egin dituenak izan dira 6. Ondo daude, telelana sustatzea administrazioan, transportearen erdi prezioa ezartzea guk betirako, ikusiko dugu gobernuak nolako zer ikusten duen, baina proposamen batzuk bai jaso dira, baina beste 50 proposamen ere baditugu. Eta 50 proposamen horietan daude gure ustez benetan aldaketa egiturazkoa ekarriko lukena. Azken batean ituna bai, herri ituna oso ondo dago, baina herri itun horrek nori egin behar dio mesede. Tardun, mesedea oligopolio energetikoarentzat baldin bada, Iberdrola, Petronor eta betikoak diru publikoak hartu negozioa egiteko baldin bada, eta inoiz horrek eraginik ez izatea kontsumitzailearengan, itun horren aldekoak ez gara, guk nahi dugu bai itun bat lortu, herri itun bat hartu, baino benetan herriaren mesederako izango da itun bat. Horiz izango litzateke beraz itunaren marra gorria, ez? Ez da marra gorri kontu bat, baizik eta gainera itunaren prozesu horretan gu sartu gara dagoeneko. Esan bezala, Arantxa Tapiak egin zuen, luzatu zuen hori gonbidapena proposamenak egiteko, eta guk abuztuan oporretan egon arren, 25 uste izan zala, 25 bukatzen zen EPEA, eta guk prestatu egin genuen, lan egin genuen, oporrak alde batera utzi, eta guk lan egin genuen ordenatzeko gure proiektu politikoaren sustraian dauden proposamen batzuk. 56 horiek, neurri horiek, ez dakit publikoak egin ditugun, ikusten baietz, prozeduraren baitan txertatuta dagoela gure proposamena interneten, medioetan, baina egin dugu, orduan, guk ari gara parte hartzen, ez neurri gorririk, ez berdirik. Egia da, guk proposamanek egin, eta ez dugula inolako erantzunik jaso. Oda, 6 neurri horik, 5 neurri horik Tapiak bereak egin dituenak hartu ditu, bereak egin ditu guri ezer esan gabe, gurekin kontrasterik izan gabe. Nik uste dut hitzarmen bat, itun bat, herritun bat egiteko orduan, elkarrizketa presentzial eta sakonago bat beharrezko izango litzatekela. Baina tira, guk gure proposamena eginda daukagu. Zan ere, egoera guzti honek kezka sortu du herritarrengan, udazkena gogorra datorrela behin eta berriro errepikatzen ari zaizkigu, uda osoan zer da zehazki datorrena? Bai, eta
Bai, udazken gogorra benetan, alde batetik gure lan merkatua ez dagoelako blindatuta, langileen eskubideak ez daudelako blindatuta egon beharko lukeen beste. Baina batez ere begiratzen diogun ikustu dut gauza konkretu bati, askoi, baina elementu bat dago ezinbestekoa dana kontuan hartzea da inflazioa. Azken batean inflazioak markatzen du gure bizitza material duin bat, kalitatezko eta duin bat eukitzeko ahalmena. Eta zer dakagu, inflazioa oso handia, 80 urten hamarkadatik ona ezagutu ez dugun inflazioa hainbat erabaki batzuk esango dute, politika monetario dela eta horren eragina beste batzuk ere, eta hor pisua dauka, produktuak ekoizteko prozesuak beste herrialde batzutara, merkeago batzutara eraman dela, eta abar, kontua da, 80. hamarkadetik ona ez duela horrelako inflaziorik ezagutu, prezioak mantendu egin dira. Eta oraingo honetan hori haustu egin da. Prezioak igo egingo dira oraindik ere gehiago. Eta hori da arazo terriblea. Eta horri aurre egin behar zaio. Horri aurre egin behar zaio ahaldunduz berriz ere langileak eta hiritarrak prezio igoera horren aurrean. Baina adibidez soldatak edo pentsioak zenbateraino igo beharko lirateke? Inflazio hori begiratu behar diogu, eta inflazioaren arabera pentsioak, soldatak eta diru laguntzak hartu beharko dira kontuan. Inoiz ez hori bai, gobernuak, diputazioek eta gobernuak hartu duten erabakia eta izan da deflaktatzearena orokorrean 4% errentaren gaineko zergaren momentuan. Guztiei afektatzen dielako, gutxi daukatenei, gehixio daukatenei, eta asko dutenei baitare. Eta azkenan inflazio krisi bat da ondasunak birbanatzearen inguruko krisi bat. Ondasunak ez daude ondo birbanatuta. Batzuk kapazitatea dute asko konsumitzeko, eta beste batzuk behar dutena ere konsumitzeko kapazitaterik ez daukate. Eta beste batzuk oso nekez konsumitzeko ahalmena daukate. Eta hori ezin da horrela izan. Orduan, inflazioari aurre egiteko derrigorrez distribuzio ondasunen aberastasunaren birbanaketa eredu horri kasu egin behar zaio eta aldaketak egin behar zaizkio. Ildo horretatik etor daiteke ez, energia konpainiei ezarri nahi dioten edo ezarriko zaien zerga hori, datuek diotelako 3 energia konpainia handienek irabaziak biderkatzen ari direla, eta bitartean zuk azaldu duzun bezala ez, inflazioak herritarrak estutzen ari dira, beraz nola irauli daiteke egoera hori, eta aipatu dugun zergaren gainean zer deritzozu sortu den arrabotzaz ez, sektore batzuetatik? Eskandalo bata egoera honetan gertatzen ari dan irabazia, gainera irabazi hori ez da justua, batzuk pensa dezakete, asko lan egin dute eta gehiago irabazi dute, ez da kasi ikusirik horrekin. Ikusia daukana da, esandako prezioak ezartzeko modu horretan oinarritzen da irabazi handitzea hau, eta bestalde batetik, botere politikoetatik, gobernuan dauden botere horietatik, eta Euskadin bereziki, azkenengo 40 urte hauetan, lagundu egiten dietelako sistematikoki bere indarra mantentzen eta areagotzen. Ez da meritua, ez da meritu kontu bat, ez da merezimendu kontu bat, da egitura ekonomiko eta soziala nola dagoen eta injustizia eta eskandalo bidez lortutako irabazi bat. Beraz, eskandalo hori freno jartzea, egoera lehenago ekin behartzana, baina egoera batean zinean gero eta gehiago kostatzen zaigu guztioi aurre egitea dauzkagun gastuei, horren kontra agertzea, iruditzen zat, dela beste garai batzutako, baina ez dute esaten orain 40 urte, 100 urte atzera egitea bezala da. Uste izatea merezi dutela
irabazi hori beste guztien pobreziaren gainetik. Energia krisia ere izango dute gaurkoan hizpide, gaur arratzaldean, senatuan zuzen ere. Uste duzu Sánchezek neurri esanguratsuak edo neurri zehatzak hartuko dituela, ala aurre kanpaina kutsua hartzen diozu gaurkoari? Ez dakiz zer gertatuko dan, ikusiko dugu, gertatuta gero orduan bai hitz egingo dugu, baina nahiko nuke guk egun proposamenak esan bezala, guk Arantxa Tapiari bialdu genizkion 56 neurriak ez bakarrik Euskadin, Espainiako gorte nagusitan ere proposamen hori eramango dugu, bertako Espainiako gobernuak kontuan harritzan, beraz gustatuko litzaidake kontuan hartzea eta neurri egokiak proposatzea. Iraiaren hasiera, Euskal Autonomia Erkidegora bueltatuta, aurrekontuak negoziatzeko garaia, zirriborroa aldu zaizue dagoeneko? Ez, oraindik ez da existitzen zirriborro hori, orduan ez dakigu zer gertatuko den. Baina dena den Elkarrekin Podemosentzat zeintzuk izango dira aurtengo lehentasunak? Bueno, alde batetik betikoak guretzat, gure obsesioa edo gure helburu politikoa da beti ondasunen aberastasunaren birbanatze zentzudun bat eta bizitza kalidade duin bat guztiontzat lortzea. Orduan, helburu hori kontuan hartuta aurrekontu batzuk erantzun behar diote egoera momentukoari, koiunturalari. Eta oraingo honetan koiuntura hori markatuta dago inflazioarengatik eta krisi ekonomikoengatik. Beraz, horri aurre egin beharko zaio. Eta horri aurre egiteko beti garai honetan, baina bereziki krisi garaietan, beti zerbitzu publikoak dira elementu ezinbestekoa helburu horri eusteko. Beraz, zerbitzu publikoen lehentasuna, kalidadea, benetazko inbertsioa, privatizazioaren aurka joko duena, hori guzti hori izango da gure lehentasuna, betikoa eta bereziki oraingo honetan neurri konkretuak ere inflazio hori aurre egiteko, eta esan bezala berastasuna birrebanatzeko modu bat lortu, eta hori beti dator sistema fiskalaren partetik. Berriz ere, sistema fiskalaren aldatzea, erreformatzea eta proportzionalago bihurtzea eta justutzea, hori izango da gure helburuetako bat. Gertatzen dena, gobernuari dagokio, erreglamenduz, legez gobernuari dagokio zirriborroa aurkeztea, eta zirriborro horren gainean guk egin ditzakegu proposamenak. Horan, gure argiak horiek dira, proposamena heltzen zaigunean argi horrekin eta momentuko arazoekin erantzungo diogu gauza bakoitzari. Legalia amaierara iristen ari da, amaierara helduko da datorren urtean, hobeto esan da, orain artekoa zein balorazio egiten duzu? Bueno, lehenengotan esaten genduna legegintzaldi hau, legegintzaldi konstituziogile bat, da, hainbeste urtetan erreformatu eta onartu aliz EAJak batez ere onartu ezin izan dituen legeak oraingo honetan gehiengo absolutua edukita onartzeko momentua heldu da, eta horretan ari da, nahi dituen lege guztiak aurrera ataratzen. Batzutan, guk Tapiaren gonbite honi erantzun diogun bezala, guk gonbite guztiei erantzuten diogu, inporta zaigulako, nahi dugulako guk badakigu ez gehiengo absolutua daukala gobernuak, bere kasa edo zer gauza onartzeko kapazidade juridikoa daukala, baina legitimidade aldetik guk uste dugu guk aportazio oso ona egin dezakegula gobernuak hartzen dituen neurriak legitimoak izan daitezen begirada jarrita gehiengo, hiritarren gehiengoaren interesan aldekoak izate horretan. Orduan, guk gure erantzunkizuna hori izan da gure gain hartu dugu, eta kasu guztietan gure proposamenak egin dizkiogu gobernuari onartu diren lege guzti horietan. Batzutan, kasu egin digute eta gauza importanteak lortu ditugu, berdintasun legean saparen kontrako
debeku hori adibidez, ez biktimizatzea, emakumezko maltratatuak direnak, tratu txarrak jasotzen dituztenak, bere umeen partetik eta bar, lortu izan ditugu gauza importanteak hainbat gauzatan, eta beste batzutan ezin izan dugu eragin egiturazko, beharrezko egiturazko aldaketetan, eta orduan ez gara bat, ez dugu gure akordioa edo gure baiezko bozka eman. Beste gauza bat, beste elementu bat, gelegintzaldi honetan ikuste dut oso importantea dela ere bai markatzea. Guk 4 lege proposamen aztertu ditugu. Bata, eta gaur gainera, gaur bertan irten da berria baita ere, zenolako arazo daukan gazteriak jokuarekin eta bar, gure proposamen lehenengokoa lege proposamen izan zen jokuaren inguruko legea, beste osasun mentalarako legea, beste bat, energia publikorako, energia berriztagarrien enpresa publikoa, eta gaur ikusten dugu inoiz baino beharrezkoa dela sortzeko legea, eta azkenean ugalketarako eta sexu eskubideak bermatzeko legea. 4 proposamen, lege proposamen. Nik uste dut oso ondo fundamentatuak eta herriaren ongizatea areagotzeko beharrezkoak. 4etan, aizkeneko falta zaigu oraindik, ikustea baino 4etan, gobernuak ezezko iritzia eman dio. Eta gobernuaren ezezko iritziarekin esan nahi du horrek, parlamentura iristerakoan lehenengo bozka egiten danean, esaten danean, proposamen hau, hasiko gara eztabaidatzen ala basurara botako dugu. Guztietan basurara botatzea erabaki dute. Ez bakarrik ez onartzea gure proposamena zuzenean, horrek eduki dezake logika bat, baina ez dare eztabaidatzea. Eta sentsazio usten du horrek? Horrek oso sensazio txar, benetan parlamentu honek eluke diskutitu behar, benetan uste du parlamentu honek gure herriak, gure hiritarrek ez dutela parlamentuan guk hitz egitea nahi horlako gaiei buruz, jokuaren arazoa, sexu eta ugalketarako eskubideak, osasun mentala eta enpresa publiko energiarena, benetan uste du parlamentu honek herriak ez duela honi buruzko eztabaida bat nahi? Beste lege bat, hezkuntza legearena, bidean dena, zer moduz doa? Eta hau da beste oso lege importante bat. Eta hain da importante lege hau, kontutan hartuta gainera, gure sistemak dauzkan arrakalak eta hutsuneak eta faltak, hau da, bikotasun desproportzionatu bat, estatu mailan baita ere, Europa mailan batez ere, baina estatu mailan baita ere, eta oso segregazio ikaragarria eragiten duena. Badauzkagu, gero kurrikulum aldetik, ikasleak euskalduntzeko aldetik, ikasleak ahaldundu egiteko aldetik, gai askotatik dauzkagu, erronka asko, baina segregazioaren errealitatea nabarmena eta oso latza da. Eta parlamentuan egon diren aditu ia guztiek markatu duten erronka importantenetako bat da. Erronka horri aurre egiteko derrigorrezkoa da eskola publikoari leku gehiago ematea, zabaltzea eta indartzea. Eta horregatik gu saiatu ginen, hezkuntza hitzarmenean parte hartzea eta proposamen horiek jasota geldi zitezen eta gainera kronograma baten barruan gauza konkretuak hortan saiatu ginen eta hori lortu gendun. Lortu gendun akordioan 53 neurri agertzea, azkenean ekintzarako neurriak izango zirenak eta bermatu egiten zutenak eskola publikoa ardatz bihurtzen zala eta honekin batera segregazioaren kontrako eredu bat lortzea. Eta hori da, orain, gobernuko hezkuntza departamentuari, sailari beratzen baldin badiogu, ematen ari dan arau pausu guztiak, edo pausu araugile guztiak,
kontra jartzen dutena. Gobernua ez da betetzen nahi. Ez da betetzen ari hitzarmena. Gobernuak eman dituen pausu guztietan, itun horretatik urrundu eginda. Kolokan dago beraz ituna? Ituna da eta eginda dago. Ituna ez dago kolokan. Itunak bere resultatua dauka, idatzita dago, sinatuta dago itun hori. Kolokan dagoena da adostasuna, guztien arteko adostasuna mantentzea. Eta hezkuntza legea edo dena delakoa etortzen danean zer gertatuko dan. Eta atzera bueltarik gabeko bidea dela uste duzu? Inoiz ez dago atzera bueltarik gabeko bideik. Badaude momentuak, eta momentu batzutan gauzak luzarorako markatzen dira. Baina momentu horiek zintzutan sinadura formala ematen dan hori heldu arte, inoiz ez dago atzera bueltarik egin ezinik. Dena den, iritzi kontrajarriak daude, ez? Alderdien artean ere, ituna osatzen ari den, betetzen ari den, ala ez den betetzen ari, pixka bat galduta egongo dira agian herritarrak, ez? Bai, egia da, gobernuak bere arauak presentatzen dituenean, esaten duelako ituna betetzen dela eta eskola publikoari ematen zaiola lehentasuna. Baina beste alde batetik, eta hori esaten den modu berdinean eta momentu berean, esaten da ez da inporta titularidadea. Importantea dana da hezkuntza ona izatea. Noski, oso importantea da, ezinbestekoa da, oso garrantzitsua da hezkuntza ona izatea. Baina bada da importantea, oso importantea da titularidadea, publikoa edo pribatua izatea. Eta hori esatea eta berdintzea publikoa eta pribatuaren egoera eta daukan funtzioa hezkuntza sisteman, berdintzea da guretzat egia ez den gauza bat eta itunaren kontra dijoan ikuspegia. Hau da, itunaren kontrakoa. Eta begiratu barra dago baita ere, eskola publikoaren aldeko eragile guztiak zer ikusten ari dira. Eta danok, eragile guztiek ikusten dutena da, ituna ez dela errespetatzen ari. Eta itun hori minimutako, edo olakotan gertatzen den bezala, minimutako itun bat izan zen. Adostasuna lortzeko horretan guk ere gure pretensio batzuk pixka bajatu beharra izan genituen. Eragile askontzat gutxiegiko hitzarmen bat izan zen. Baina ez da betetzen ari. Hori da kezkagarriena. Eta legealdi honetan aurreko kurtso politikoaren hasieran bezala beste eztabaida bati helduko zaio, hain zuzen ere gobernu ponentziari. Gu prest gaude, askotan esan dugu, eta gainera nik uste du, orain da horretik esan nuen, nik uste dut, heldu dela momentu aproposa honi buruz hitz egiteko gauzak nola joan diren orain arte ikusita, pandemiaren inguruko krisiak nolako egoeran jarri gaituen ikusita, eta nik uste dut momentu egokia dela autogobernuaren ponentziari eusteko eta horrekin batera gure estatutuaren gaurkotzeari begiratzeko, besteako ez dut, nik badakit ez dela mahai gainean jartzen, baina gure lurralde antolaketari begiradatxo bat ere botatzeko. Nik uste dut badala momentu egoki bat. Baina ez izango. Zergatik? Nik ez dut uste izango da, nik ez ditut ikusten. Beste protagonistak ez ditut ikusten. Eta hemen gobernuak badauka, gobernua sostengatzen duten alderdi politikoek dute ekimenerako erantzunkizun bat. Eta ez dute egingo. Eta ez dut ikusten ez dare bildu horretan. Nik uste dut autogobernua, estatutuaren berritzea, hori guztia erabiltzen dela mantra bezala, baina ez da benetazko borondate bat. Hori da nik uste dudana, ikusiko dugu. Borondatea etorriko balitz, gu prest gaude, noski horri buruz hitz egiteko badauzkagulako baita ere proposamenak.
Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemoseko bozeramailea Eusko Legebiltzarrean. Mila esker Hamaika Telebistara